Gaur, deiegin egin dizuegu Euskal Herria Bildun gobernantza feministari buruz hartuko ditugun neurrien berri emateko. EH Bildun dugun lehen erronka, berdintasunean bizitzeko eskubidea bermatzea da. Genero eta sexuagatiko diskriminazioaren gabe eta indarkeria matxistari gabe bizitzeko eskubidea bermatuko duen gizarte bat eraikitzeko determinazio osoa daukagu. Urrengo legegintzaldiaren helburu orokorra berdintasun politiketatik benetako politika feministetara jauzi egitea izan behar da. Dimentsio osoan eta zeharka politika guztietan. Helburu horrek politika publikoak posizionamendu feministak eraldatzea eskatzen du. Emakume guztientzako baldintza sozial eta ekonomiko duenak bermatzeko horretarako hainbat neurri proposatzen ditugu. Azteko, dauzkagun legeak garatzea. Gizonen eta emakumen arteko berdintasunari buruzko legea, LGTBI plus pertsonen berdintasunari buruzkoa, eta emakumeen aurkako indarkeriari buruzko legeak. Lege horiek osorik garatzea gurel burua da. Berdintasun, institutuak behar dituen baliabideak haunditzea. Modu progresiboan, aurrekontuaren euneko bat gutxienez, berdintasuna sustatzeko erabiltzea. Bai, ekintza positiboko politiketan, bai, zeharkakoetan. Ezkuntza formal eta ez formalean eragitea. Ezkidetza eta eskolae indartzea eta orokortzea, eta prestakuntza eta sentsibilizazioa lantzea helduentzako jarduera komunitarioetan. Tokiko berdintasun zerbitzuak unibertsalizatzea, behar diren baliabide tekniko eta ekonomiko ez ornituz, udalerriek berdintasun politika propioak garatu izan ditzaten. Tokiko zaintza hitzarmenak bultzatzea funtsezkoa izango da eskubide guztiak LGTBI plus pertsonen txat. Lehenik, Nafarroako LGTBI plus pertsonen arretarako katxalingune zerbitzuan egindako murrizketak iraultzea ezinbestekoa da. Zerbitzua bera eta zerbitzuaren kalitatea hobetzeko eta dezentralizatzeko. Argi daukagu aurrean ditugun erronka izugarriek gobernatzeko modu feministak eskatzen dituztela. Erronka haundiei aurre egiteko beharrezkoak dira empatia, elkartasuna, ekintza, ekintza kolektiboa, adimena eta disiplina enitzeko taldeetan lan egiteko gaitasuna. Horixe da hain zuzen ere feminismoak eta gobernantza feministak eskaintzen dutena. Etahorre Taracó, Lanegiten, Harray Tukodugu y Euskal Herria Bildutic. Buenos días a todas y todos y muchas gracias por acercaros eh, aquí. Hoy queremos eh, comunicaros las medidas que desde Euskal Herria Bildu llevaremos a cabo en materia de igualdad y políticas feministas. Para Euskal Herria Bildu es uno de los retos prioritarios garantizar el derecho a vivir en igualdad y estamos firmemente determinadas a construir una sociedad sin discriminación por razón de género y sexo y sin violencia machista. Por ello, el objetivo general para la próxima legislatura debe ser dar un salto de las políticas de igualdad a políticas reales feministas en toda su dimensión y de manera transversal en el conjunto de las políticas. Este objetivo Implica transformar las políticas públicas desde un posicionamiento feminista, de manera que se garanticen unas condiciones sociales y económicas dignas para todas las mujeres. Para ello proponemos diferentes medidas. En primer lugar, el desarrollo integral de todas nuestras leyes: la Ley de Igualdad entre Hombres y Mujeres, la Ley de Igualdad de las Personas LGTBI, y la Ley de Violencia hacia las Mujeres. Debemos reforzar los medios humanos y materiales en el Instituto Navarro de Igualdad, con el objetivo de destinar progresivamente al menos un 1% del presupuesto al impulso de la igualdad, tanto en políticas de acción positiva como transversales. Otro de nuestros objetivos es incidir en educación formal y no formal, en el refuerzo y generalización de la ed educación y de escolae, formación y sensibilización desde espacios comunitarios a personas adultas. Y también la universalización de los servicios de igualdad en el ámbito local con medios técnicos y económicos suficientes para que los propios ayuntamientos puedan llevar a cabo políticas de igualdad propias. Va a ser fundamental dar un impulso a los pactos de cuidados locales. Hay que garantizar todos los derechos para todas las personas LGTBI, y para ello empezaremos revirtiendo los recortes que se han realizado en el Servicio de Atención a las Personas LGTBI de Navarra, Catalingune para mejorar el propio servicio, la calidad del mismo y poder descentralizarlo por todo Navarra. Tenemos muy claro que los desafíos colosales que tenemos por delante exigen políticas feministas para gobernar. Son necesarios, para afrontar estos retos enormes, empatía, solidaridad, acción colectiva, inteligencia y capacidad de trabajar en equipos multidisciplinares. Y esto es precisamente lo que ofrece el feminismo y la gobernanza feminista. Y este es el camino en el cual Euskal Herria Bildu va a seguir trabajando. Muchas gracias.